Ongi etorriak Bilbo Zaharra Forunera, beti esaten dugun bezala. Artistak preparatzen diran bitartian, ohar batzuk egingo ditut. Apaizek meza bukaeran egiten dituzte oharrak, ni meza aurretik kontatuko dizkizuet egingo ditut oharrak. Badakizuenez, aurreko saioetatik herri literaturaren hitzaldi sortan, hitzaldi tituluan gaude, eta gaurkoa da 3. jardunaldia. Aurrekoetan lehenengoan koplak eta bertsoen arteko diferentziak jorratu genituen. Bigarrenean kantautore moduan, kantautoren aitzindari moduan Iparragirreren monografikoa, gaur bertsolaritza, eta gaur 8 azkena baladak edo erromantzeak. Aprobetxatu nahi dut hemen jente asko gaudela eta anuntziatzeko zer izango dan 3. hiruhilekoa. Irakurketa, ekainean egiten dugun irakurketa, 12 orduko irakurketa Arriagan egiten duguna, aurten izango da haur besoetakoa. Eta beste urteetan egiten dugun bezala, irakurketa baino lehen, irakurketaren aurreko 3 asteetan hitzaldiak egongo dira haur besoetakoari buruz eta Miranderen gainean. Besterik gabe, gaurkoa, hemen esaten duen bezala, bertsolaritza, bat-batekoa eta artista gonbidatuak dira Maialen Lujanbio eta Usue Alberto. Gazteak, neskak, nik uste bertsolari hitza txikia gelditzen zaiela, zer beste hainbat saltzatan ere sartuta daudelako, batez ere literatura eta musikarekin. Usuek 2 liburu ditu publikatuak, Maialenek musika taldeekin eta kolaborazioak egin ditu, eta danok ezagutzen ditugu, ez naiz luzatuko. Besterik ez, eta disfrutatu ezagula. Txalde honda noi, eskerrik asko etortzeatik, eskerrik asko aurkezpenagatik ere. Bertsolaritza txikita aurkezpena handi igual, baina, ez dakit usuek behar bada bestelako alorrak gehiago jorratu ditu, baina honi behintzat bertsolaritza eta bapateko bertsolaritza da gehien ezagutzen dedana, eta horri buruz aiko geha ez. Ez da errexea, ze bapateko bersogintza aipatzen digutenean edo aipatu zigutenean, titulo politia da, baina badirudi dena esan da dagoela horrekin ez. Bapateko bersogintza eta denok ezagutzen dugu hori zer den, eta pixka zer gehiago esan lehik ez. Baina, pixkanaka, egia esan badao baize esana, edo ze kontatua, eta pixka bat, bapateko sorkuntza hortan ze gertatzen den, eta ze mekanismo mental dauden, eta kontestua, eta testua, eta barri buruz hitz egingo dugu. Pentsatzen dut gehienok ezagutuko dezutela, bertsolaritza, bapateko bertsolaritza, bertso saio bat, telebistatik besteik ez badare. Pixka bat horri buruz, nolait teorizatzen, hain zaila da hori teorizatzen, edo puntu batzuk aipatzen bintzat, saiatuko gara. Eta definizio batekin hasteko, bapateko bertsolaritza liburuan Jon Sarasuak bapateko jardunari buruz egiten duen definizioa irakurriko dut. Bapatekotasuna da bertsoa originala eta erregistra ezina egiten duena. Bertsolaritzak baditu gaur egun gizarteak baztertzen dituen ezaugarri batzuk. Adibidez, obraren bakantasuna. Masa kulturaren ezaugarri tipiko bat da serieko erreproduzioan oinarritzea.
original bat ekoiztu eta gero haren kopia multipleak egin. Bertsolaritza, zentzu ertxian, serieko erreprodukzioan oinarritzen ez den kulturgai bakarrenetakoa da. Une oro berria eta guneari bakarrik erantzuten diona. Hori esan da pixka bat bi zutabe horien gainean ariko gira, ez? Une oro berria eta guneari bakarrik erantzuten diona, ez da? Hori da bapatekotasuna. Bapatekoa da zuzenean sortu eta zuzenean jasotzen dena. Eta hor gertatzen da unean uneko jolasa, momentu bateko magia, oskidetasun batena edo hitzjoko eder batena edo idea brillante batena. Ezaugarri askoren eta lerro askoren kombinaketaren puntu bat da bapatekoaren magia hori. Eta pixka bat aipatzen saiatuko gara ze elementuk osatzen duten magia izatera batzutan iristen den hori. Baita honi, arratsaldean, honi lotuta, esan behar da ez bapateko bertsoa erabat daula testu inguruari lotua, eta obra nolabait iragankorra dela, ez? Momentuko emozioa, gogoetak eta bar sortzera bideratuta dauna, naiz eta gaur egun eta kamarak eta grabagailuak testigu baia dana jasotzen dan edo grabatzen dan, baina horren ondoritako bat izan daiteke teorizatzeko, bapateko bertsogintzaren inguruan teorizatzeko zailtasuna. Eta adibide bat jartzeagatik, fisikoki adibidez errezagoa da atxagaren edo Sarrimandiaren ekarpenaz, estiloaz teorizatzea, ez? Lujanbioren ekarpenaz edo Egainaren ekarpenaz teorizatzea baino. Gure txikian asko izan daitezke atxagaren obra edo Sarrimandiaren obra osorik irakurri dutenak, baina galdera bat da, ez? Badago inor Lujanbioren obra osorik entzun duenik, edo Egainaren obra osorik ezagutzen duenik, ez? Eta autoreari berari ere zaila egiten zaio horregatik, ikuste, honen inguruan teorizatzea, ez? Maialenek berak idatzitakoa da, azken txapelketa nagusiko finala pasa ostean, ez bertsolari aldizkarirako idatzitako artikulu batean, lerro hauek idatzi zituen tartean, neska bat, zapi zuri bat buruan, azala lo faltak zuritua, kazetarik kazeta dabil, errekarririk errekarri. Bezperako sentsazio holdeak bere barruan ubideak sortu ditzan baino lehen, emari destilatua, ahalik eta ordenatuena eskatzen diote. Nola ordenatzen da ura? Nola sailkatzen da isuria? Ordan hor ikusten ez, bertsolariak berak ze sailtasun eduki dezaken bere jarioa edo bere emaria eta horrek ze ekarpen izan ditzaken edo ur hori nola sortzen da, nundi datorren nora dijoan esplikatzeko. Baina era berean, eta paradoxa bat eman dezaken arren, alare seguru gehiago diala Lujanbioren eta Egainaren bertsokerez hitz egiten dutenak, edo ezagutu uste dituztenak, edo gertuko sentitzen dituztenak, atxagaren edo sarriren idazkerak ezagutu uste dituztenak baino, ez. Ze bapateko bertsolaritzak ematen du aukera bat, eta da, simultaneoki aldi berean, hainbat autore, hainbat ahots, estilo, gai, trataera, pertsonaia mota jasotzeko, elkarren artean konparatzeko eta sentitzeko aukera ematen du. Orain dela izain beste, adibidez, lagun batek botazian esaldi hau, ez, eta esaten zian, bertsolaritzan inguruko lagun batek esaten zian, nahi literatura femeninoa ez zait interesatzen. Esaten zuen edo ez zait erakargarri egiten. Eta nik, intentzio gaiztorik gabe, baina galdetu nion, azken 5 urtetan adibidez, zenbat emakumezkoren liburuak irakurri dituzu? Zeraten zian, ez dakit, 2-3. Eta momentuak gatu nion, eta iruditzen zaizu hori, analisi konparatu batiteko nahiko